Bueno, explikatu, bueno, nahi dezue zuek zuen buru aurkeztu, esken eri ezai gustatzen. Violenta egiten zai jende aurkeztea, porque igual, jo que se, gauza gaizki esat ditutu, nahi hau zuek aurkeztea nahi bat zuek. Bueno, ba, Maider nahi bat zuek, hasi, venga. Vale, alko genuke elkar aurkeztu inara, baina... Hori da, hori da. Bueno, Maider da biok elkar ezautzea, bueno, bea, kazetaria da, bueno, ba, feminismo gaietan aditua, kirolak ere jarraitzen ditu, hor kuadrian badulako jokalarioi bat, eta gai haue ba gertutik jarraitzen dituena. Eta Ainara da, pues noizean behin berrian, tokia itezian kiroletako saileko arduraduna, ni naiz eta gizarte gaietan edo politika gaietan egon, ba, noizean behin ez, betakite iraiagatik edo bestela ere noizean futbolen jokatu dugulako, ba, konpartitzen genuen hori, eta bueno, ba, Ainarak bai badata eskarmentua kirol saian denbora pila bat, eta orain ba, saia aurrera eramaten du. Beraz, ba, egoan zen aizerezuk berria FM-en ere ingenula tartetxo bat, eta bueno, ba, bide horretan ez, ere eraikitzen. Ze guai. Bai, eske gainera, gauza batean koinzituko dugu hirurok, eta probablemente euskarari espazio berriak irekitzen. Adibidez, kirolaena neri atentzia asko egiten diten zerbait da, kirol kontuak, ze ekimen gutxi dauzkan, ze proiektu gutxi dauzkan komunikabideetatik kanpo. Da, atentzia egiten zerbait, horrenbeste jende egonda, kirolzalea Euskal Herrian, egotea oso proiektu gutxi kirolaren inguruan. Ba, bueno. Bueno, gaur etorri gara honea, bereziki hitz egiteko abuztuaren ogeian amaitu zan munduko txapelketaren, futboleko munduko txapelketaren ondorengoa, ez? Pixka bat. Baino hori azaltzeko, o sea, azaldu daiteke hori, baino hori azaltzeko iruditzen zait interesgarria pixka bat jutea errora, ez? Hau ez da gertatu zana, ez da 2000, o sea, ez da abuztu honetan gertatu dan zerbait, ez da abuztu honetan piztu dan su bat edo, ez? Hau lehenagotik dator. Noiz esan dezakegu hasi zala 2015ean esan dezakegu hasi zala hau? Bai, ez, data bat jartzekotan. Aurreko Espainiko hautatzaileak indu zutenean kereda, ba bueno, jokalariak izan ziren ba hori bultzatu zutenak, ez? Zuk aipatu duzu ez hor dokumental bat badagoela ta hor ikusten da ba hautatzai horrek nola tratatze zitun jokalariak, ez? Da beraiek beraien testigantzen bidez azaltzeute, ez? Ba jokabide erabat matxistak, agintezkoak, misoginoak, eta horras izan pixka bat ba mugimendu. Eta gainera, esan daiteke, belaunaldi hau dela, ez? Bueno, ez da belaunaldi hau guztiz, baina belaunaldi honetan badaude laurendikan orduko pertsonak. Baina esan daite, deigarria, neri egiten zait deigarria, futbola dan, ez, futbola irudikatzen dugun moduan irudikatuta, ez dalako normalean borrokarekin asoziatzen dan espazio bat. Eta aldiz belaunaldi honi tokatu zaio 5000 gerratan egotea, ez? Beren espazioa duintzeko. Ni guatzen naiz, baina Ainarakin genuen berria FM podcast hortan, bai, Ainarak aipatu duen bezala 2015-etik etorri daiteke ondo ez bat ez, baina nik uste dut emakumezkoen futbola profesionalizatu zuen ala geroz eta gabezia handiagoak ikusi direla behaien lana modu duinean eraman alizateko, eta okerra izan imanago 2021 izan zen bueno, nolabait planto Espainiako lehen mailako ligako emakumeek nolabait planto egin zuten une hori udaberrian, eta nola hasitzen ziren ba grebekin, sindikatuan antolatzen,
bueno, eta pixkanaka konkistatzen, ba, berez beharko lituzketen eskubideak. Eta, karo, eskubideetaz ari gara, batzutan eskubide ekonomikoak daude, baina daude beste eskubide batzuk, ez? Norberaren ongizatearena edo bizitza duina eramatearena, eta horre ez dukilotuko nuke adibidez, joan den urtean ere, ba, bueno, hautatzaile honekin, bildarekin, amaos jokalarik sinatu zuten agiria esanez, ba, ez zutela jokatu selekzioan nolabait beraien osasun mentala kolokan jartzen zuelako bere portaerak. Baita, nahi harritzen ditena da jende bat orain asaldatu dela hortaz, ez jokalariek orain dela urte bete salatu zutenean, ez? Azkenean nik gogoan dakat Irene Paredesek mandako prentxaurreko ura, erdine garrez, oso egoera gogorrak, ez? Bizi izan dituzte. Eta bueno, ikusi dugu hor jokalari batzuek eutsi ziotela beraien jarrerari edo beraien orduan ba esan zutenari, ez? Hor hiru euskal jokalari daude, Nerea Izagirre, Amaiur Sarriegi eta Ainhoa Vicente, eta bueno, nahi hori egiten zai batez ere, ez? Zergatik ez hitzaien orduan asko sinetsi, ez da ni irratiak asko entzute ditut gauetan kirol programa horiek, eta nahi oso mingarri egite zitzaiten, eta klar, programa horiek zenek zuzentzen dituzte, zein daude hor zuzentzen, denak gizonezkoak. Tertulia horietan, zein zeuden? Bi emakume? Zeuden asko jota? Ezakit, hor gurpil zoro badago, eta bai, nahi hori egin zai deigarria, orain sinisten diezue? Hau ikusi behar izan dezue sinisteko? Bai, neri atentzioa egiten zerbait da, nola Twitterren hainbatek esaten zuten las 15 tenían razón. Ez? Azkenen, momentu horretan gertatu zen gauza bat, izan zen bere ekaltxatu zian, eta kriston egurra eman zieten, eta jende askok sinestu egintzun, edo jende askok esan zun, ba, kapritxosa batzuk dira, ez dakizer, ez daukate lotxarik, orain hori aldatu da, eta jende asko kontzientzia hartu du, eta batzuk atzera begira esan dute, ei, ba, konfunditu ginen, hemen ez ginen alde egokian jarri, ez? Ta hori nire ustez bastanteko garaipena da, haientzako bereziki bastanteko, bale, ez dute mundiala irabazi, baino garaipen moral bastante handia, osea, esan nahi dut. Ez? Netzat, aitortza bat da, askotan berandu etortzen den aitortza, baina, bueno, askotariko daiekin erasotuak, biktimizatuak eta barri izan diren pertsonak, ez eta harina ez indarkeria matxista, harina ez gatazka politikoen indarkeria jasan duten pertsonez, askotan aipatzen den mantra bada egia aitortza eta erreparazioa, ez eta agian erreparazio hori, osea, mina eginda dago, baina erreparazio hori badator ere bueno, gertatutakoa jakiten eta nolabait orain hori frogatu da, ez? Eta aitortzen ba momentuan ez zitzaiela eman zitzaien tokia eta uste kasu honetan ere ba bueno ekarri daiteke la mantra hori ere ona eta askotan berandu etorri arren ez nik sinisten dizut lelo hori ba bueno ikusi da azkenean egia zala jakin nahiko luke ez dakite Ainarak aukera edukidun jokalari horiekin hitz egiteko, tanteatzeko, baina jakin nahiko nuke ere haiek ze gogoeta egiten duten honi guztiari buruz, eta badakigu adibidez sinatu dutela. Hori da. Bai, sinatute eta hor jartze zuten, ez? Hainbatek orain ikustena esan genuena zerbaitegatik esaten genuela, ez? Eta nahi hori iruditze zait, ez? Kezkagarriena, ez? Hau pasa behar izana, ba sinisteko, ez? Zegoera gogorrak bizi izan dituzten, kirol mailan ere, uko egin behar izan zieten, munduko uko egin behar izan diote, eta kirol hori
gutxienekoa izan daiteke, baina beraien kirol ibilbidean, beraien lanbidean, uko egin behar izan diote munduko txapelketa bat jokatzeari, ez? Eta tinko eutxi zioten, eta jo, ba, hiena da hori da, ez? Aitortza, eta hiena da, ona iritsi bagera, haiek egin dakoagatik da, ez? Eta nik uste hor tinko jarraitu behar dela, oraindik asko eta asko dagolako egiteko, ez? Oraindik ere nik uste izeberraren punta oraindik ere ez dela erori eta horrazpian gauza asko daudelako, ez? Oraindik erabaki judizial asko hartzeko daude, eta delakoak erabaki hartu behar du, eta dokumentazio gehiago eskatu du, kargu gabetzeko edo gero CSD kentzeko azkenan delitu larritzat edo gauza oso larritzat jo behar da, eta gaur irratian entzuten nuen agian larritzat bakarrik har daitekela legediaren arabera edo bueno, ba gauzak oso hori dago gorena, gauzak oso oso ondo demostratu beharko direla ba Rubiales kargutik kentzeko. Eta gainera egondia hotsak oso presente egondia esaten jendeari ei Rubiales kendu behar da kargutik, baina ez da Rubiales bakarrik kendu behar. Hori da. Eta Bilda ere kendu behar da, eta ez da bakarrik Bilda kendu behar. Egin behar da, sakoneko garbiketa bat, eta egin behar da, sakoneko replanteamentu bat, ez? Hori, bai. Niretzako oso, garaipen handia da, monik behintze sentitzen dut, Kapa Zabalek asumitu dutela hori, eta hori nire ustez bastante, ez? Positiboa, edo? No le costó. Bai, eta nei adidez ere kezkatzen nauena erabaki maior hoietan denak gizonezkoak direla, ez? Atzo ikusten nuen oker ez banago relebo edabideak ateazun argazki bat astelenean erkidegoetako edo bueno, lurraldeetako federazioetako arduradunek egiten zuten bileraren argazkia emakume bakarra zegoen eta idazkaria zen. Orduan horrekin dena dago esan da, ez da, nere ustez. Erabakigune horietan askotan bezala gizonezkoak daude. Gizonezkoak emakumen futbolaren etorkizunaz erabakitzen, bueno, horre dena esaten du, ez? Amorrua sortzen du. Eta gaina, nola, nire kostatu zaitere ulertzea, egun hauetan indetola master azkar bat, nola funtzionatzen du ba, bueno, ez, futbol federazioak, gero badago ligaren arduraduna, gero Espainiako gobernuak ze kompetentzia dukitzaken horren gainean eragiteko, eta ia da, azkenean, bueno, boteregune oso potentea diala, ustez, bueno, oso gardenak ere ez dianak, ez da? Federazioak, bueno, estatuko tokiko federazio guztiak daude, baina ligan hor, karo, lehenengo mailan edo bigarren mailan daudene, pues erabakitzen dute, ez, eta ber, hemen pastela denon artean ez dinagu banatu, eta telebista eskubidea guk manejatuko ditugu, hor dut, karo, hor badago ere botere joko bat, ez, kasu honetan, honen eta Tebasen artekoa, ez, oso ardia, eta hor Espainiako gobernuak dena nolabait legalia ezartzen duena eta besteak beste exigitzen duena ba parekidetasuna bermatzeko lantoki guztietan ba eragiteko gaitasun gutxi daka, ez? Eta ikusi dugu ba oso margen txikia daukala, naiz eta instituzioetatik borondatea egon nolabait diligentziak irekitzeko, fiskalak esan du prest dagoela ba ofizioz lana egiteko eta bar oso zaila da gero hain funtzionamendu feudala dakan dazkaten egitura batzuk eraldatzea eta gardenak bihurtzea ez, eta horrela ulertu daiteke ere Rubialesek ba, bere bizkarrean dazkan beste egin bat eskandalo, ose ez negoaz duetala piko bat izan da ere, badauzka eskandaloak dirua bide gabe erabiltzea, badauzka eskandaloak ezakit partidoak ezakit nune egin alizateko ordainketa nolabait ez oso argiak egitea, orgiak montatzea, talentako, bueno, ez, hor badaka zerrenda ilun bat,
adierazten duna, inerak esan duen bezala, ez dela gertakari bat, eta ez dela izegorgaren azkeneko punta, baizik eta horra azpian, ba, kristona amalgama da, gona, ez akitena noiz bai, jakingo den benetan, horra guztian, horra guztian. Hori da, eta hori da, Arabiakoa da beste adibidatu, hain niko goan ditut bere adierazpenak esanez, ona etorri gara, ba, emakumeari presentzia ematea, eta estadioetan emakumentzako komunak jarri ditu. Bueno, ba, eskandalu pila bat dauzkan pertsona bada, eta oso zaila dena da hori, ez, egitura horrekin austea, eta azkenean amorra ematen duena edo da beti, ba hori ez, lan hitzarmenarenan ere gogoan dut sinaduran gehienak gizonezkoak ziala, negoziak eta horietan ere, gero eskerrak baia emakumezko futbolarien sindikatu bat sortu zela, Futbol Pro, eta bera izan da komunikatua, eta pixkat horre eragin duena, eta kontutan izan behar da futbolak duen indarra ere beste kirol batzuetan ere, ba, berdintasun hori, eskubide horiek, sustatzen juteko ere garrantzitsua dela, ez da? Eta ze borroka ere egin behar izan zuten, ba, azkenean gutxieneko soldata bat lortzeko, amatasun baimen bat hartzeko, bazkenean kanporatuak ez izateko edo klubek horrere babes bat lortu zuen, gogoan dut ere, ba, orduko hartan beraiek eskatzen zuten beste gauza bazan, egiten zitzaizkien azterketa medikoak berdinak izatea eta ba, emakumearen ba, nolabait emakumera ere egokitu, ez, azken finean guk hilekoa daukagu, horrek burnian eta bestelako kontuetan ba, eragina dauka, eta beraiek hori ere eskatzen zuten, ez, azken batean esfortzu probak ez zitzaizkien egiten, eta eskatzen zuten, ez, zergatik gizonezkoei bai, eta guri ez. Ba, borroka oso handia da, eta pixkanaka orain hasi da ikusten, ez, ba, hainbat emakume futbolari aurdun geratu, beraien amatasun baimena hartzea lortu dute, eta hau dena, gertatzen ari dean guzti hau elkartuko da, urrengo lan hitzarmenaren negoziaketarekin, ez dezagun aztu, urratsak ematen jarraitu behar dela, ez, 16.000 euroko soldata, gutxieneko soldata dute futbolariek, partzialtasuna oraindik existitzen da, badaude zenbait klub, eta ez deza, ba, eskandaloak izan dituztenak, ez ezagun aztu Rayo Vallecanok eukizuela entrenatzaile bat ba, audioak atera zitzaizkien ba, bueno, jokalariei egindako insinuazio ezakit, gauza asko daude eta jokalariek salatu alamarekin iaz ere antzeko zerbait gertatu zen eta ez da, kateak ez dauka etenik, ez, eta bada garaia esku hartzeko, aspaldi hartu hartzuten, eta espero behar duguna da, hemendik aurrera gauza horiek oso serio hartzeko, eta bengoz neurriak hartzeko. Ni, Raiorena zera ditu dit, porque ni jun naiz, reala ikustera jun naiz beti Raioko zaleekin, porque dago Raioko peña bat Euskal Herrian deitzen dira tximista Vallecarra eta lagunen badaukatan eta haiekin jun naiz eta Raio utzin zuten erortzen. Osea, Raio taldeak berak utzizun erortzen desinbertituzun edo nahi dan bezala ditu baliabideak utzi baliabideak kendu eta Raio izan da historikoa emakumezkoen futbolean, usera esan nahi. Eta hori da, oso gauza deigarria. Baitare gauza bat interesgarria, eta urrengo negoziaketetarako segurazki oso potente izango dena, izan da elkar jotzea. Ez? Borroka kolektibora junda, ez da jokalari bat bakarrik utzi, denak batu dira, esan dute plantoin bar da, ba, guazen plantoitea eta praktikamente hiru selekzio oso plantatu dira. Osa, ez da, 80 pertsona ez da, hiru selekzio oso dira, baina antzeko zer, bueno, gehiago. Kriston indarrera kustaldia da hori, ez?
Eta iruditzen zaitu horrek eki ezakela alde batetik, bai adibide izateko gaitasuna edo eredu izateko gaitasuna jendartera begira, baino baitare, bueno, pues futbolean gauzak aldatzeko indar, ez? Indar posizio bat izan daitekela. Ni adibidez egun hauetan asko ikusten egin naiz sare sozialetan, ba hori, ez? Azpimarratzea precisamente lan hori edo nola bideratu duten ba modu ahots kolektibo bat izateko eta ez bakarrik norbaiti gertatutako anekdota konkretu bat edo incluso kalifikatuta ere eraso bat, ba, eraso partikular bat, eta ni ez dakite, bueno, imaginatzen edala kolektiboaren indarrazio marratzeko, eta hor sindikatuak egin du lana, justu Hermosoren ahotsa bera hartzen ari da, ez? Eta berak bere esare sozialetan baolako agiri bat egin, ba, azkenean interlokutorea sindikatua da, ez? Eta, bueno, hori hor dago, baina egia da, ez dakitela zenbateraino dan intentzionatua denek elkarri, osea, ez, ni kanpotik feminista bezala zirrara ematiten da, esatea, ostra, ez da, borroka feminista bat sindikatuaren bidez aurrera eramana, ez? Eta futbolean. Eta futbolean, ez dakit zenbateraino dan hori intentzionatua edo ez, baina, bueno, ala ere berdin du, ez, eredu bat da, eta nik uste eta kontuan hartu behar dugu eredu bat. Seguru nago, zein baino gehiagotan Ainhoa Tirapurekin hitz egitea tokatu dalako, lehen hitzarmen hori sinatzea eta grabara jutea ia denako atera oso erresa ez dela izan. Eta seguru nago ere, amagosten lehen urteko amagosten plantoa ere erresa ez dela izan. Bakoitzak aldun erara edo engaiatu zara, ez? Eta seguru nago aurten jokatu dutenak ere buruan izan dituztela beste jokalari hoie guztiak, eta seguru nago ere hitzarmen berrirako ba, asko hitz egin beharko dela, ez egia esan, nahiz eta urte hauetan guztietan asko aldatu den emakume futbolari profesionalen panorama, egia da, ekipo batzuk eta besteek ez daukatela zer ikusirik, ez? Eta ez esaten bakarrik dituzten baliabideen gatik, ez nezun parsa bat konparatu ezagite Tenerifeko futbol talde batekin, ez? Ez bakarri daukan dirua, baizik eta dauzkan azpiritura, dauzkan aspirazioak, Bartzak bere liga Europan jokatzen du, ez? Ez du Espainian jokatzen. Baina baita tradizio aldetik, ez? Atletik batek, Real batek, Rayo Barcelona eukidezaketen tradizioa, ba, ez dauka adibidez Real Madriden taldeak, edo ez dauka Osasunaren taldeak, esate baterako, eh? Orduan, gero, hori da beste bat, ba, daude, historikoki gizonezkoen klubak izan dianek, ba, derrigortuta ikusten zela bere burua, emakumezko taldeak sortzea, eta horrek esan nahi du bat talde berriak diala. Orduan, hor berezitasun asko egongo dira, klubek ere asko baldintzatuko dutela pentsatzen dut, eta hor, ba, bueno, hitzarmena denen artean adosteko, ba, imaginatzen dut, bai, eta modala. Bai, argi dago eta oraindik bide luzea dago egiteko, eh? Oraindik ere, Zubietara edo Lezamara juteko, ez daude autobusak, Samamesera edo Anatara juteko bezala. Kamisetak beti emakumezkoenak ateratzen dituzte, gero. Ezakit, gauza asko daude, ez ta askotan esatizu ez eske, Anoeta irekitzea emakumen partia baterako ez da errentagarria. Askotan, erabiltzen duten aitzakia errentagarritasuna da, eta aitzaki hori ja erakutsi da, ez, erakutsi da, hori dala, aitzaki hutsa eta behingoz hitz hori kendu egin behar dutela hortik. Estadioak bete dira, jendeak nahi du futbol emakumeen kirola, emakumeen futbola, eta postu bat egin behar dute klubek, gizarte bezala nik uste
audientzia gero ezta hundiagoa dira, zuzubieta edo lezamara jutezea gero ezta jende gehiago dago. Eta nahi ere garrantzitsua iritze zait emakumen futbolak ere bere izaerari eustea. Hau da, armaietan daun giroa ez du zer ikusirik gizonezkoen armaietan, gizonezkoen futboleko armaietan daudenik dagoenarekin. Eta gauza horietan ba, segi egin behar diala, ez? Segi egin behar dala. Eta gauza asko daudela egiteko, ez? Eta berriro Rubialesenan inguruan itzulita nire burura etortzen zait dena da hau publikoan ikusi da. Ez dakit, ikusi da telebistan olako altabozik ez duen emakume pila bat egongo dia egunero beraien lanbideetan alako jarrerak jasaten dituztenak, alako babesik ez dituztenak, beldur direnak hoiek salatzeko eta honek ere balio behar du hortarako ere bai, ez? Futbolak askotan balio du beti esaten du, ez? Ze exagerazio ematen zaion futbolari. Baia kasu hontan hau futbolean gertatu izanak ere balio duen bestelako esparrutan ere aldaketa hori emateko, ez? Eta guk kontziente izateko zenbat emakumek beste eremu batzuetan biziko duten egoera hori eta inkluso ziurrenik azpiko mailetan futbolez profesionalean, baina futbolean biziko dutenak. Hori esan behar nun justu orain. Hau bizi izan da maila gorenean, azkenean munduko txapelketa bateko finalean gertatu da. Baina gero daude kapa pila bat, eta herrietan ere daude taldeak. Agian tontakeri bada, baina askotan esan deten zerbait da. Eske, irabazi arte ez da fantasiatik ateratzen, irabazi arte seria esan TV-koa. Ez da fantasiatik ateratzen, nunbaitetik ateratzen da, eta irabazi arte azkenean hortaz esan daiteke, ez da literalmente gertatu zan berdina, baina bai daukala ez, jazarpen, oztopo, eta horrelakoen presentzia emakumen futbola gelditzeko. Ez da kasualitatea hori. Eta da, gauza bat, ez daukat informazio nahikoa, baina nahi zuet komentatu eta zer esaten duzuen. Dala, esken nik ezagutzen duten futbolean ibilidian neska gehienek, ez duten nahi futbola ikusi. Ez dute atxikim... Uzten diotenean futbolean jolasteari atxikimendua uzten da. Nik pentsatu nahiet horrek sakoneko arrazoia daukala. Eta sakoneko arrazoia nire ustez da dala espazio ultratoxikoa. Agian ez, agian beste zerbait da. Bainon. Ni uste asko jokatitut futbolean, ez eta nahizen bat ere jokalari gogo aldarria izan, baina... Ulertzen zaitut. Baina, bueno, esango pasatzen duen, edo lagunekin, eta nire kuadriarekin. Eta ia da, nire kuadriako batzuk ez bakarrik ere iparraldiko ezero modu profesionalean jokatu duena, baizik eta beste hainbat lagunek segitu dutela futbolean urte askoz, kuadriakoak ere bai, gaur egun ere bai, 28 urterekin, esan nahi eta modu amateurrean. Eta ia da, bueno, gulortu dugula futbolarekiko lako atxikimendu bat, guztatzea ego ikustea, iraia gabestea jugea, nagoreti jokatzea bat duma dut, eta gitan jorganen kontra, bat ikustera, ia da, iraia baino gutxiago, baina, bueno, ez dago olako retxazo bat, eta esan honuke, eta guztai txutela beste batzuk, eta katela bereziki retxazoa, ez? Ni kasi nun Donostin eta enintza, eta nire hango kuadrilla zan egin amorazaren kuadrilla guztiak anorgan jokatzen zuen, eta gaur egun ez dut ustea, katenik olako etxaitasuna futbolarekin. Bai uste detena da, ireki beharko litzatekeela meloia, adibidez, guk eduki ditugu entrenatzaile emakumeak ere bai. Eta guk futbolean hasi ginen, seigarren mailan esan direz, orain dela 15 urte oso epanaino ohikoa emakumeek futbolan jokatzea. Eta bagenitun entrenatzaile emakumeak eta bagenitun entrenatzaile gizon jatorrak, ez daizari gure ekipoak. Baina, bueno, orain planteatu den kontu bada, Rubialesena badala botere harreman bat ere bai, ez? Azkenean, bueno, jefeak edo, bere langileari egindako eraso bat. Eta, zuek aipatu ez du, erakusgune gorenean gertatu dala hau,
eta neri impresio ematen di, ea zenbat neskatila gazte dauden orain futbolean, beraie baino 7-8 urte zerragoa dian gizonezko entrenatzaileekin, eta seguru nago, bueno, denok ezagutzen ditugula jokalari eta entrenatzailearen arteko ligeak, apariak, bueno, horko saltxe hori guztia, ez? Eta otean pentsatuta zenbat botere abuso egongo dan B-mailako taldeetan. Horrek adibidez, bai, horrek kezka eragiten dit. Bai, eta nik uste gune seguruak sortu behar ditugula, ez? Hau da, jokalari batek ikusten badu arriskuan bere burua, segurtasun hori eduki behar dula, entzuna izango dela, babestua izango dela, atzo Jaurlaritzak kogorarazten zien klub guztiei eduki behar dutela, ez? Sexu erasoen kontrako protokolo bat. Iruditzen zait hori ere funtsezkoa dela. Gune seguruak izan behar dira, kirolari lotutakoak ere, ez? Leku guztietan seguru sentitu behar dugu emakume, ba, kirolgunetan ere bai, ez? Aldageletan, berdin zait, edozein lekutan, zelaian, kopa bat jasotzera goazenean, ba, lengoan hauek juntziran bezala, esanet. Espazio seguru bat izan behar du kirolak ere bai. Eta hortaz ere afnartu behar da. Gainera, hemen gertatu den gauza bat izan da, horren besteko jartzuna eukidu, gainera, interesgarria izan da nere ustez baitare, agian komentatu ezakegu, nola iritzi publikoa baitare, denbora, o sea, egunekin jundan, ez? Ikusi da, progresio bat ikusi da, eta ikusi da jende bat, lehengo egunean, hau bereziki kirolkazetaritzan gertatu da, lehengo egunean ze tontakri da, hau mesez, baina ze barbaria da, no seke, eta gero nola jundian modulatzen diskursoa, eta azkenean... Barkamena eskatzen ere, ez? Bai. Hau da nola, eta kopekoa. Bai, Juanma Castaño, eskatzen. Hori da. Baina ez da karrik edabideetan, nire nire inguruan ere hori sumatu dut, Hasieran zegoen nazte hau dia, nire hasieran esan ziet, hau da dena, zer begiekin begiratzen zunez, eta nik uste ze importantea dan genero begiratakan edo perspektiba feministakan ezkuntza bat ere edukitza eta oituta egotea ez eskolati bakarrik, baizik eta eredu horiek egokitza, kirolkazetaritza genero ikuspegiarekin, esate baterako, ze nire adibidez, ezian, argi eta garbi ikusi nun hor abuso bat zegoela, ez? Eraso bat zegoela hasieratik, eta aldiz nire inguruan entzuten nun, kezi hasieran bikotetziala, geroa, bueno, ikerreta sararen antzeko zerbait, Emulan el beso, nik uste markan irakurtzela. Rubiales y Jennifer Hermoso emulan el beso de Iker Casillas y Sara Carbonell. Claro, eta es que niretzako arazoa ere da, Iker Casillasek Sara Carbonell hori musu hori eman izana, ez? Naiz eta bikote izan, Iker Casillas en momentu hortan kriston jokoa zekan, sekulako boterea zekan, eta Sara Carbonell zen, bueno, naiz eta ez izan kiroletan hasi berria, baina nola baite jokoa, olako jokoa zekan lehenengo aldia, emakume bat guapisima, mundial eta jaso zitun kritikak txapelketa hartan claro. Ditugu aztu, Claro, eta gero muxu hori ematea, ba, nolabai, desakreditatzen du berak egindako lan guztia, eta jartzen du Iker Casillasen bikote bezala, ba, eternamente, ez? Orduan, bai bat eta bai bestea, nebi, eske hasieratik iruditzen da igarria, eta gero, nipozten ez modulatu dialako iritzia, baina ikusten duzte importantzia dakan hasieratik behira ondo zorroztuta eukitzea, eta kasualitatea batzuentzat hasieratik eskandaloa izatea, eta beste batzuk oraindik ere bideo bila ari diala nola bai justifikatzeko Rubialesek egindako azkeneko zuk esaten zenun, nola bai iritzi publikoa argi, eta dit argi lerratu dela, edo bueno, altxa duela, baina bai usteet ere, bueno, oso paradigmatikoa izango dela gertakaria guztia, ez bakarrik
emakumeen futbolari dagokionez, baizik eta oroar, nola gizon honek, sentitu duen legitimidadea publikoki feminismo ona eta etxerra zendian adierazteko, esateko zendian benetako biktimak, intimidatzen segitzeko Jenny Hermoso, ez dakit esan zituen guztiak esateko Fútbol Federazioaren ordezkari guztien aurrean, pestainatu gabe ez dimititzeko, esan edete reakzioa, eta ofentsi bat kristona da, eta oso larritzekoa, ez gero zer gertatuko den denagatik baizik eta legitimitatea eta nahikoa babes sentitu duelako portatzen ari den bezala portatzeko. Bai. Ostiralekoan ere uste izan zen, bastante, zuk aipatzen duzun, bueno, asamblea hau izan zen, bastante igarria, eta nik uste, bere aldetik, probablemente galdutzat ikusiko zuen, eta hori erabilizun, ja, bere gorroto guztia ateratzeko, eta disimuluri gabe aritzeko. Zen horrek egintzun, ja, definitiboki, tipoa erakunde mailan hilda egotea, zen nahi dut ez da sosteniblea pertsona hori esan da gero mantentzea, me berak esan intzun, eta horrek piztu du ere jende bat, bere aldeko tasunean, bastante gauza peligrosoa, ez? Horrek usio genuen zema jendek egin zun txalo. Bai. Eta horietako batzuk gero desmarkatu dira, ez? Claro, bai. Eta bueno, gero nahi adierazgarria egiten zaitere, zenbat gizonezko futbolarik gutxik eman duten atxikimendua, ez da? Baina hori ez da hor bakarrik gertatzen gauza honetaz, nez? Zenbat gizonezko futbolarik usten ditugu zubietan. Realeko lehenengo taldekoak. Demagun, igandean dute partida noetan, neskek kokatzen. Reala, Atletik berdin zaitez. Ez noa Realarena, ze klub guztietan ez dut Reala bakarrik aipatuko. Ez nahi zu, emakumezkoen partidak ikusten. Bai, ez ditugu ikusten. Eta, enkambio, bai, emakumeak beraien partidak ikustera juten dira, edo babesten dituzte, partidu garrantzitsua dauka, eta babesten dituzte. Esan nahi, eta sare sozialetan oso jokalari gutxi ikusi ditugu pare bat lehenengo egunean, okerez banago Borja Iglesias eta Isko, eta gero handik egunetara jundia batzuk. Gero Iniestak ere erabilizun bere alaben kontua eta guzti hori, eta pixka, bueno. Hori ja izan zen, eske prentxaurreko horrek, buah. Ezakit, amorrua, ni justo zuzenean ikusten un amor, ezakit, nahi sineste zina egite zitzaidan, ez? Eta amorru garria, etxigarria. Bai. Azkenean, erderaz esatean bezala, era morir matando, ez? Bai, totalmente, bai. Gainera, izan zala, feminismoaren aurkako diskurso oso argia, konektatzen dula baitare gaur egun Europan esango dugu, Espainian esan dezakegu, Europan esango dugu, dagon ultraeskuinaren oldarraldi batekin, ez? Osea, bere publikoa selekzionatuta eta ezan denentzako diskurso bat, zan sektore bat pizteko eta sektore bat altxatzeko, ez? Gainera dela sektore bat futbolaren munduan indarra daukana. Bitu, horre Espainiko azkeneko hauteskundeak eta gero Euskadiaren 23an nik burumanek azkenen Euskal Herriaren enfokatutako analizia egin berriarako, baina bai burumanekan ideia bat eta zan, nola baite azpimarratzen ari zala edabide guztietan ultraeskuinari frenoa jarri zitzaiola, baina iruditzen zaitela nola bait kanpaina honek albidetu dula edo legitimatu ditula orain arte arena publikoan edo espazio publikoan existituko ez lirateken diskursoak, ez? Diskurso homofoboak, diskurso arrazistak,
orain hori guztiak airatzen dituzten personak edo proposamen politikoa eztabaidarako legitimoa dira edo leiarako legitimoa dira, ez? Eta orduanik pixkate zalantza egiten unea ultraeskuinak galdu otezun edo jada diskursoa badagoen gure artean ere, ez? Eta uste hori balen esan etena Rubialesen auzian ere oso agerikoa dela. Rubialesek hori esateko almena sentitu bat emazuen eta bakarrik, porque quería morir matando, bai ez badala hola, baina da ere, badaukalako audientzia bat hori legitimatzen duena eta hori babesten duena, ez? Eta audientzia hori pizten danean, pues, gertatzen dena, eta da esate baterako, ba, orain Rubialesen ama, bueno, baina ez duen ospitalean dago, baina Rubialesen ama, egiten batean, mozera, draman zegoen bitartean, kanpoan protestan erizian, hainbatek eskatu dute burua mozteko adibidez Irene Montero hori telebistan, eta telebistan esan dute, ez? Esan horiek denak, diskurso hori guztia, ja badago, kalean dago eta existitzen da. Eta baina zilegiztatuta dago ustete hori dela arriskutzuen. Bai, bai, dudari gabe. Eta gero ezakite ikusi da, ez? Ba baita ere ba behin ona iritsita, ba Jennifer Hermoso oporretara junda eta bar, eta horren inguruan ere egin dizkioten kritikak nei eske oso iritze zai. Oraindik asko dagoela egiteko, bide luze luzea dagoela. Eta hau hasi besteik ez dela egin. Bai, gainera hori, ez? Asko hitz egin da, nire ustez ona da, ez da ona hitz egin denagatik hitz egitea, eta ez da ona hitz egin den lekutik hitz egitea, baina ona da hitz egitea, hori ez, biktimaren paperaz hitz egin da, edo biktimak zer rol hartu behar duen. Eta ikusiet jende asko hori kuestionatzen. Ez da gola, norbaitek eraso bat jasotzen dunean, ez dula bere bizitza stand-byan utzi behar, eta zorionerako, plazerrerako eta lagunekin egoteko eskubidea galtzen, ez? Eta interesgarri irutzen zait, hori, jende asko kasumitu daukana, baina beste jende asko ez, horrelako eztabaida potente batean medio asko dauzkana, eta jende asko dagona atentzioa jartzen, sartzea, ez? Bai, bai. Ne interesgarria iruditzen zait, baina baita ere iruditzen zait peligrosoa, esan ez, bueno, feministo korri aurre egiteko prest gauden bezala, audientzia oso oso zabala da, gaur egun edo nor da sare sozialak, eta diskurso horiek aia izaten dira pila bat, ez, eta gero eta intzel gehiago daude, dago adibidez, edo gizon gazten artean, gero eta egon ezin handiagoa dago feminismoaren proiektuarekin, eta hor badago erresumin bat, nik imaginatzen ditut Google Clubetako gaztetxoak ez animadago guztia lan, zen basatea, esken, neskak eramaten dituzte, eta gizte kampeonatora, eta goez joak, ez. Nik uste badago, bueno, hori ez zitzaileek esaten dute, gertatzen dela eskoletan, eta nola baiteko reakzio antifeminista handi bat gazten artean. Orduan, biktima onaren eta txarraren, zera hori, ez da bai da hori, batzutan pentsatzen dugula superatuta egon beharko lukeela, bestetan erresumitzen gaituna, indignatzen gaituna, ez eskietzaia bakarrik talantan jartzen, nola esaten du, Maria Gorosarrek esaten du, ez, ja bakarrik eta, oza, ustezkoa eta gertakaria, ustezkoa ja salaketa bera da, ez, ustez salatu dezakezerroak, eta horrein, ustezkoa da biktima bera ere, biktima bezala jokatzen ez unean, ez, orduan da, bueno, anulatzea gure izatea, gure almena, gure eragiteko gaitasuna, zer hori. Nik irakurritut hori kritikak oporretara joan delako, kirribarrez ikusi zaiolako bideoren batean, edo irudiren batean. Mm.
sineste zinada. Bai, bai, bai. Eta lehen komentatu dugu gauza bat, bueno, nik botakoet, eta ikusuko dugu. Eta da, a ber, ni mundialean zehar, ni, bon, ni naiz, Espainia ez da, edo zein taldek irabaztearen zale horietakoa, eta ni finalean Inglaterrarekin ninduan, eta mina asko egiten dit, porque ni berez nere bihotza erdi irlandesa sentitzen dut, eta orduan inglesekin juta pixka, baino, bueno, el mal menor. Bueno, kontua, bukatu zan finala, bukatu zan finala, eta hasi nintzen ikusten, zegola, bueno, hasi zan hitz egiten tabar, eta junaiz ikusten denboran zehar, nola egondian sektore batzuk, esaten zutela, ah, nola egon zaitezkete, horrenbesteko jartzuna ematen honi, nola egon daiteke, nola egon daitezke euskal komunikabideak hitz egiten espainiar selekzioaren kontu bati buruz, eta ez, euskal selekzioa defendatzen, ez? Ta iruditzen zait, hori izan dela estrategia bat, nire iritzia, izan dela estrategia bat, desbieratzeko fokoa. Osa, iruditzen zait, fokoa ez zegoela, hor, fokoa ez da, ez da ez da bai da bat, ez da arazo bat, ez da gai bat, planteatu dana naziotasun terminotan. Orduan, nola ikusi ez du hori nabarmentzekoa, ez da nabarmentzekoa ezagit? Nik hor, baitut gozatu. Esateko, betako borroka feminista, internazionalista, eta orduan, bueno, beste, munduko beste toki batzutan gertatzen dara nola baite, bueno, begiratzen dut, bai ala bai, eta jakina, pues gero eta bertuago egon, pues gero eta gero. Horretaz aparte, nazio ikuspegia hartu gabe, nola baite Espainiaren eta Frantziaren administrazioen pean dauden une hauetan bintzat, ba, bertan regitzen dian eta martxan dagoen legediek bugan dakate impactua eta nik uste dut kasu honetan ez da bai dago ez litzateke la posible izango besteak beste bai da bai legea egongo ez balitz ez horrek adibidetzen du adibidez hau delitu bezala tipifikatzea orduan lege horrek eragiten digu eta horren beste interesatzen hau eta horretaz aparte bueno, badaude gutako jokalari batzuk selekzio horretan jokatzen dutena, baina bueno, osea, gauza hau eta berria gurea bai nahiko nuke gure selekzioa euskal selekzio izatea, baina pelotan ere ez dugu lortu. Orduan ez dakit ba bien bitartean ere bueno, existitzeko modu bat da hori. Alaren ikuste como korapilo hau Ainarak superondo handula askatu berriak adibidez badaukalako nazio ikuspegi ezinbesteko bat eta ardatz bat eta kirol sailean ba beste sailetan bezala ondo neurtzen delako nola landu gaia eta noiz nola landu ez osea esate baterako olimpian eta Espainia selekzioarekin doazen kirolarien segimendu zabala egiten du berria. Bai, ni Maiderrekin ados nago, eta aldi berean bai esan nahi nuke guk ere gure esparruan, ba bueno, ez, klubeek eta esan nahi guk gure esparruan ere egin dezakegula bide propio bat ere. Esan nahi, Espainiako araudiak dionetik aparte, ba, hemengo klubek, jaularitzak, esan nahi, hemengo erakundeek ere lan bat egin dezaketela ere bai, ez, berai, gure bide propioa, gure espazio, lehen esan ditugun betra, gure espazio seguruak sortu, kluben konpromezuak atxiki, hemen badago Araba Bizkaik Gipuzkoako federazio bat, Euskaiko federazioa, Nafarrokoa, zergatik ez hor elkarlan bat aurrera egiteko, ez? Eta bide bat egiteko, gure bide propio bat, itxaron gabe kanpotik datorrenari, egin dezagun ere gure bide propioa, aldegun eremuetan espazio seguruak sortuz zelaietan ere ba irainak sai ezakik goazen bide hortatik. Segundutxo bat bateri gabe geratzen hain ez da konektatu egingo dut, bale? Bale, ados.
Bai, ba, neri oso, egia esan, gai oso importantea iruditzen zait, baina iruditzen zait ezala orain prioridadea zeukan gaia, ez? Osea, orain iruditzen zitean beste zerbait ezare ginela, eta kirola iaia zala bideratzaile bat, baina ezala kirola hitz egiten ari, ez? Orduan, bueno, ez diot horrenbesteko... Osea, neri txirriatu dit, edo atentzioa ditu dit asuntoak honengatik. Zerbait esan du hainara, baina nola junin den? Hemen txera. Zer izan da esan dezu nazkena, hainara, eske gauza bat esan behar nuen dut ningun? Azkenean guk gure espazio seguruak eta gure bideak badauzkagula hori egiteko, ez? Azkenean. Bai, hori da, bai. Eta nik uste beste arlo batzutan, eta baita berdintasunari lotuta gure urrats propioak egin ditugunez, gure ekimenak, gure bidea, zergatik hor itxaron gabe besteari, noski besteak Maiderrek esan duen bezala eragiten digula, eta hainbat pauso ziurrenik horregatik ezingo ditugula eman. Baina badago bide bat, guk gure kabuz ere egin dezakeguna. Bai. Gure esku dagoen horretan, egin dezagun. Eta ni ados nago hau ez dala kirola, ez dala da zerbait. Bai. Arago doana, ez? Eta hau gertatu daitekela hemen, gertatu daitekela ze gogoan dut ere Frantziako selekzioan ez berdina, baina jokalari askok ere planto egin ziotela datzaileari bazituen metodoengatik eta kanporatu kendu zutela hautatzailea. Adibidez, eta gero, Zambiaren kasuan, Zambia egonda munduko txapelketan, eta Zambiako hautatzaia sexu abusuengatik salatuta zegoen. Jokalariek alorretan parte hartzeagatik zegokien dirua, hautatzaiak eraman zuen. Diru guztia. Hau da, borroka orokor bat, borroka kolektibo bat, mundial bat, mugak zehatzen dituna, ez? Mugak alde batera uzten dituenak eta denak inplikatu behar gaituna. Bai, osea, Bilda eta Rubiales eta Real Federación Española de Fútbol dia izen batzuk leku honetan osea, gatazka horren leku honetako izen batzuk, baino ez dia gatazka, behaiek ez dia gatazka. Gatazka zerbait. Ez ezagun aztu, Espainiako Federazioan dagoen egitura aipatu dugun hori, FIFAN eta UEFAN ere badagoela, FIFAN, UEFAN, hor gizonezkoek agintzen dute, esan nahi dut, hor ere berdina gertatzen da. Eta gare, okerretan manago, kasuntan, FIFAk bai egindu gomendioa, ez? FIFA bai egindu gomendioa, kendu du sei hilabetetarako inabilitatu du, okerrezpanago, eta baina hor ere gizonezkoa daude guzti. Dena, esan, kirol egiturak oso maskulinizatuta daude. Bueno, mediatikoki ere oso desekilibratua dago. Mediatikoki gizonezkoen futbolak dauka 5.000 aldiz espazio gehiago emakumezkoenak baino. De hecho, hau hainarako beto esango du, baino, bueno, niri gustatzen zaizkit, kirol emanaldiak eta nun emango dituzten informatzen duten paginak. Osa, niri eskubide kontuak, telebista eskubide kontuak eta interesatzen zaizkit, eta sonatzen dit, inorrak ez zula eskintzarik edo eskintza nahikorik eman nahi mundial hau emititzeko Espainian. Ala da, azken momentuan lortu zen. Iaz ere, telebista eskubidei lotuta ere, Rubiales eta Tebasek sekulako gatazka izan zuten, bien arteko borroka horrek atzeratu zuen hilabeteetan eta hilabeteetan ligaren profesionalizazioa. Liga profesional izendapena. Lehen telebistan okerrez banago, telebista, osea, talde batzuk, uste Athletic zela euskal talde bakarra horietakoa, zeukaten modu batera, osea, eskubideak regulatzen zituen norbaitek, eta gero zeuden besteak bloke batean bezala, ez? Bai. Horlako zerbait zen.
Hor borroka handia dago, orain aukera dago, Dazonek ematen du liga, lehen partiduak ezin ziren ikusi, lehen klubek aukera bazuten edo apustu egiten bazuten streaminez emateko streaminez ematen zira, bestela ez, orain partidu guztiak bat irekian eta besteak ordainpean ikusten dira. Eta hor ere urratsak eman dira, baina oraindik asko falta da, ez dago barra, ez dago, ezakite, oraindik asko falta da, asko. Asko eta nik uste hor bide, eta egia da, lehen esan deuna ez, zenei tokatu zait, ba, jendea ez, lagunak, inkluso mutilak eramatea zubietara, partidoak ikustera, eta esaten dizute, ostras, ez dago hain, osea, ze gero polita, ze, ostras, ez, orain ja gero eta... Maia ematen dute, bai, eta ez, esata, banoski, eta berdina gertatuko zaio, jutema dira eskubaloia ikustea, saskibaloia ikustea, edo zen kirol, gaur arrauna, eukidegu, pelota, herri kiroletan ere, gerozta plaza gehiagotan daude emakumeak, eta hoiek ireki berdia, hoiek zabaldu egin berdia, egitasmoak sortu, bultzatu, pelotan badaukago hemen ados pilota, emakumeen kluba, lehen klub bakarra da, pelot, eta kontratu egiten diete pilotari, kirol bakoitzak bere realidadea du, bere realidade eta bere borroka txikiak, kasu askotan ezkutuan egiten dituztenak, pelotakoak maila txikiagoa, baina sekulako borrokak direnak eta izugarrizko mugarriak ezarri ditzaketenak, ez? Eta futboleko bozbora gaiu hori erabili behar da beste kiroletan ere eragiteko. Bai, izan ere, askotan, nik askotan, neri kurlina gustatzen zait. Kurlina Euskal Herrian bauka, oza, talde honak daude Euskal Herrian kurlinekoak, baina ez da kirol masibo bat denok dakigun bezala. Eta orduan, horrelako kirolentzako munduko txapelketak eta horrelako gauza internazionalak dira eskaparate bat eta momentu bat zeinan munduak begiratzen zaitun eta zeinan rebindikatu zaitezken, ez? Eta iruditzen zait zentzu horretan emakumezkoen futbolaren txako baita ere bai izan dela mundiala irabaztean ikuste izango dela zerbait eragina eukiko duna urrengo urteko ligan jendeak atentzio gehiago jartzen, jende gehiago juten zelaietara ezakitu. Eta ez hori bakarrik, belaunaldi berri erreferentea. Referentea. Bai. Jo, guretzako ni hori iraiak utzizunan futbola, pixate hori berrian idatzi nun zuta bat, eta esaten iraiari aitzindari izan zala, baina aitzindariagoi begira entzula lana, ez? Aurreko jokalari belaunaldi hori gabe, ez litzatekeela egongo, pues, deitu. Ez que aurrekoan egon nintzen ere gurasekin hitz egiten honi buruz. Batzen pelikula bat, guri txikitan eskola jartzen zigutena, Kirosef como Beckham. Eta baina iratzeko ez, ze urtekoa nahan. A ber, Da, 2002koa. Ez, 2002koa ez da posible. Joando con el destino ez da ez, Bai, 2002koa. 2002koa da, quiero ser como Beckham. Ja ordurako, ez, nolabaiteko iruditeria sortu nahia, emakume futbolariak egoteko, ez? Guztazio urte dintu, bueno, pasania, 21 urte. Eta gaur egun oraindik jarraitzen dugu eduki behar izaten erreferentea emakumeak futbolean jokatu dezakegula eta inkluso futbolariak izan gaitezkela amesteko, ez? Eta haiek segitu dute lan baldintza duine gabe. Eta iraiak esatezu betela ez miliona da irabaztea, da ondaz bizial izateko oinarrizko baldintzak kubrituta dut. Erabat. Eske, asko esate, baina eskatzen dutena da berdintzea gizonezkoekin eta eskatzen dituztenak dira baldintza
duin batzuk eta bizializateko beraien lanbideaz, ze profesionalak dira. Eta ikusi ditugu, eta iraia izango da adibide hortakoa, mordoa daude, eta orain goizez entrenatzen dute, eta hor urratsak eman dira, baina lehen goizean lanera edo ikastera. Arratsaldean entrenatu ordutegi okerrenean. Oraindik ere daukagu, eta orain hori aldatzen ari da pixkanaka, zelai erdian entrenatzen duten taldeak, edo belar artifizialean jokatzen jarraitzen dutenak. Raio partiduetara etzun eramaten ez da medikua. Egia. Noizbait hartatu behar izan zuten atletikekoek edo izan daiteke? Bai, eta... Orduan, eta erreferenten argi eta garbi da, honi lenguan adibidez, egonitzen realeko nesken aurre denboraldiko partida bat errenterian ikusten, eta asko puztu nindun, ume asko ikustea jokalarien elastikoakin, Amaiur, Nerea, berdin zait edo zein, ez? Eta nola amari esatezio, ni gero jokalari, Amaiurren sinadura nahi dut. Hori superpolita. Eta zubietan, eta Maider jungo zuten zan, partidu amaitzen zanean nola gertu atzizian jokalariak sinatzera, gertutasun hori, ari banaiz, ez dula beren hortasuna galdu behar, hortaz ere ari naiz. Eskutik joan da zaleak eta jokalarik jakitun dia zalen babesaz, eta joe, jutentzea edo zein partidu ikustea eta gerturatzen dia, agurtzen zaituzte. Eskerrek asko etortzea gatik. Eta gertutasun hori ez da sekula galdu behar, ez? Ni zubietara jute naizean, nahi momenturik politiena hori iruditzen zait. Nahi gustatzen zait partidua bukatu eta geratzea hori ikusteko. Jokalariak nola gerturatzen dien, sinadurak, umeekin egon, hortik sortzen dira zaleak, hori da eredua, ez? Eta nik hori ez nuke nahi sekula ere galtzea, eta berdin esaten dizu beraberaren partidura joaten bazea gaskara, edo idekarena, ez? Gertutasuna berdina da. Eta autentizidade hori ez da galdu behar sekula, ez? Orain nahi esploratu, urte honetan nahi esploratu jokeia, jake jarri duten ere txondoan, eta letxen baten dit. Eta, hori dago beste borroka bat urteetan zelai erdian egon direlako entrenatzen. Bai, Ligako txapeldun zelai erdian. Ona izango da orduan parkinia galdu degula eneko. Baitaren. Baina, eta hor daude, hor sekulako historioak daude. Nik Maider Altuna kapitainetako bat retiratu zan denboraldia Maieran, eta hori, ez, erizaina, larun batean goizeko turnotik atera, autobusa hartu, 11 orduko bidaia egin Andaluziaraino, lo egin urrungo egunean partidua jokatu, itzuli, eta gaueko txanda berriro. Erizaina. Eta, kasu honetan egin erazuko esango ez duen, Realeko lehen mailako zein bat ekipa dazka, baina lehen mailako jokei taldeak izena daka, ez da, osea... Bai, liga txapeldun askotan izan da, eta Europako... Egungo futboleko txapelduna ligan dan hortan finalista izan zen orain ez asko. Eta zututen zera hori ikustea eta giro gertuko hori beti existitzen da. Autobusean bidaiatu, baldintza azken urteotan, futbol taldeek behintzat gizonezkoenak izan diren talde egitura horiek dituztenek egazkinez bidaiatzen dute kasu askotan, baina beste batzuk inondik inora ez daukatelako dirurik, baliabideak jartzen ez zaizkielako, ez? Eta oso errealitate potentea daude, interesgarriak, jendeak ezagutu beharko lituzkeenak, eta aurrekoan ere nik hor egiten nuen berriarako aumentan bat kirolarien buruko osasunaren inguruan, eta hor
zera, bai Alba Teruelek txirrindulariak eta bai Amaia Ramirezek aipatzen ziaten. Kirolari izateak berez dauka ba, probabilitatea, ba, goi mailako goi errendimenduko kirolari izatea ba, buruko gaixotasuna izateko, baina are gehiago emakumezkoa izan da. Eta hor dago, hor baldintza daude ere, osea, eske horrek... Esan nahi duzu, ulertzen dut, bizidezun lan baldintza eskasen gatik, eta dauzkazun, arazo ekonomikoen gatik, dauzkazun oztopoen gatik. Noski, daukazun presioa gatik, bai, guztiz. Dakazun lan jornada doblea gatik ere. Claro. Hori... Bai, eta azkenean ere emakumezko taldeetan azpiegitura txikiagoa dira, ez daude hainbeste aukera. Orduan beldur gehiago daukazu, ba zure leku hori galtzeko, presio gehiago daukazu, bueno. Hor ere kontuan hartzeko realitate bat. Eta bueno, aparte ba orain ikusi ditugun jarrera horiek jasateko, ez? Arriskua hor dago. Bai. Askotan esan da, eta obiedade bada, baino gizonen taldearekin etzan gertatuko arrazoi askorengatik. Osea, etzan gertatuko besteak beste probablemente intokabilidade batengatik. Ere, edo. Bai, eta iaz jokalariek eskatu zutenean Bildaren kargoa betzea, argi dago gizonezkoek demagun, ba, bere garaian Luis Herrikerena eskatu izan balute, federazioak aurrera eramango zuen, sinetxi egingo zien, eta hemen, eske inork ez die sinetxi. Bueno, eske, inork esan nahi dut sinetxi behar, esan nahi, erabakigune horietan, gizartearen zati handi batek noski baietz, baina erabakigune horietan inork ez zitu aintzat hartu. Es que gainera kuriosa izan zen, porque prácticamente aldi berean zeuden Luis Enrique bota nahian eta Bilda babesten. Ta, o sea, bi dinamikak prácticamente elkarrekin juntzian, ez? Bai, guztiz. Vale. Dia meika eta la orden. Nahi dezu zerbait, eske esan dugu ordu bat, ez da nahi balemaz ni gelditu naiteke, baina zuengatik esaten dut. Euki dezazuen aukera esateko. Zeneko goazen. Nahi dezuena. Baukazu zerbait gustatuko litzetzukena komentatzea, nahi dezu zerbait, zakit. Ba, nik espero etela balio izatea, azkenean zu mundu hortara gerturatzen zeanean, ba, ez, Bildarena eta eske Keredarena bezala jakina da zergatik zen, zergatik jakina da, ez? Eta baina mundu hortatik kanpo balima zaude, ba askotan ez ez zaude hain gertu, ez zaude hain eta ba, jo, sinetxi egin behar dala, ezin dela lehen urtean bezala pasatzen utzi, ez? Halako salaketa gogor bat dagoenean. Eta nahi batez ere, kezkatzen nauena da, hori ez, hainbeste oihartzun dagon, eta ni horrekin gehatzen naiz, hainbeste oihartzun duen kirol batean, eta hainbeste ikuslek ikusi genuen hori, ez ikusita, ba, ze bizi duen Jennifer Hermoso, ze ez duten biziko dozenaka emakume beraien lanpostuan, eta erasotzailea denak impunitate osoz eta egiten egingo duela, ez? Eta nei horrek bai benetan kezkatzen hau, eta nahiko nukena da hau balio izateaz bakarri futbolerako, baizik eta beste eremu guztietarako, eta espazio segura sortzeko kirolean, eta gauza horietara. Ari da, ez? Se acabó Traola, así eran selekzioaren eta federazioaren konturako hasi zan erabiltzen, baino junda edatzen eta hasi da jendea bestelako egoerak ere salatzen, ez? Balio izan du taize puntara arte hortarako. Beitu, nazi ikuspegia zaindu behar dugula esaten duten
orientar, aprovechatu genezake bukatu da zeakago traola, baina da kesan unbetela beste ere mugatuetan, noski, hemengo gure kirol taldeetan, baino beste ere mugatuetan, eta tote maundia diran gure beste euskal ere mugatuetan, egon dian botere abusuak eta egon dian seksuerasoak ere salatzeko, ez? Kontua da, bueno, komunitate txikia gehala eta ez gobera. Prest, badirudi, hautsa altxatzeko oraindik, ez? Baina, bueno, nire gustatuko litzateke noizbait momentu hori ere iritsi alizatea. Pues gaude salbuetxita gizartean gertatzen dian gauza guztietak. Eta gero traulari buruz, uste ez beste gauza interesgarri bat ere azpimarratu behar dela, eta orain dela urte batzuk nitxu edo nik sinisten dizut fenomenoa edatu zanean, importantea zan, nola bait indarkeria hori jasan zuen pertsona horrengan fokoa jartzea, ez, sinisten dizut esatea aitortza egitea jasan dako minari. Eta orain zeak abontan jartzen dugu fokoa erasotzailean, ez, esaten diogu, egiturari esaten diogu erasotzaileari, jazta, beste bat ere ez dizugu pasako, ez. Eta betu ustete hori ere, bueno, ekarpen handia izan dela, izaten ari dela. Eta nik uste ere lehen aipatu duguna, egondan elkartasun hori, saretze hori, oso importantea dela, ez. Erakutsi den elkartasuna, babesa, saretzea, hori ere oso aintzat hartu behar dela, ez. Ea sortudan sareak, ea sortudan kontzientziak, aurrera begira pues laguntzen duen aurrera posoak ematen eta aurrera begira jarraitzen duen bizirik, ez? Vale. Ba, hemen utziko dugu? Nibel, bastu, oso ondo. Super eskertua, etortzagatik egia esan. Gogo asko neukan, horrelako zerbait egiteko nabilelako saiatzen, irutzen zait garrantzitsua kirolari buruz hitz egitea euskal komunitatean interneten, eta bereziki horrelako gauzei buruz. Dala kirolari buruz, baina gainera ez dala kirolari buruz bakarrik. Eta baita nik uste kazetan imoduan guk ere egin behar dugula. Azkenean kirola ez dala bakarrik kirola. Kirolak ere tresna gisa balio handia duela beste leku batzuetan eragiteko. Hori da. Eta hori, kasu hori. Konkretu hontan gainera, gauza dian bezala, ba, futbolak ere bai, ez? Ni bitu politikan ikasi nekunean, banekan irakasle bat esaten zula, Mourinho Real Madrideko entrenatzaile izateak egin zula Kataluniako independentismoa igotzea, esan ez, futbolak alaber islada politikoa baduela, ez? Eta egunerokoan, osea, inbeste jarraitan erikin eta inbesteko tokia dakan fenomeno sozial batek derrigorrez inpaktu politikoa daka eta kasu honetan, ba ere bai. Eta federazioetan eta garrantzitsua dela hor ere, ez hortan ardura berdintasun legea daude, gauza asko daude, erakundeek horrezko hartu behar dutenek aztertzeko egitura horiek nola dauden. Nola dauden, ez? Esan duzunarekin, Maider, gogoratu naiz, ninen gonean mundiala jokatzen zegonean, oza, maitu gabe, esaten un mesez, ez zala irabazi Espainiak, porque orain hauteskunde egoera bastante interesgarria da, orain Espainiak irabazten balin badu, denak ateakoia bandera espainolekin eta ultranazionalismo etorrikoa, eta se va a liar. Eta, o sea, nik bukatu arte finala onda horretan pentsatzen un, ez irabaztea Espainiak, porque bestela la que nos viene. Eta, bai, horregatik daukala botere oso handia boka futbola konerako claro, eta txarrerako. Claro, bai. Eta hori ere aldi berean aprobetxatu egin, barda. Karo. Bai. Eta hori ez, bazakit, bulego batean idazkari batek jasaten duen, zea impunitate osoz jasaten dituen erasoak, ba, berdinak dira, eta ho, balio badu, ba, neurriak hartzeko, jendea kontzientziatzeko, ba, baliatu egin behar da, bide guzti horiek. Bai.
Bueno, ba hori, ba eskerrik asko, esan bezala etortzagatik eta urrengora arte. Vida. Eskerrik asko. Esker. Agur. Agur.